Ez utzi ni jauna, neure erasotzaileen esku, testigu gezurtiak altxabai dira nere aurka, indarkeria dariela. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Presta gaitezen Eukaristia Santu hau ospatzeko, gure pekatuak aitortuz. Jesus jauna, Pedro damutuari barkamena eskaini zeniona. Erruki jauna. Jesus jauna, lapurronari paradisua agindu zeniona. Kristo erruki. Jesus jauna, pekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, egizu, ospa ditzagula biziki jaunaren nekaldiko misterioak, zure barkamena lor dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Uharteak entzun, urrutiko herriak aditu. Amaren zabaletik deitu ninduen jaunak, amaren erraietatik zidan izen eman. Ezpata zorroz egin zuen nere ahoa, bere gerizpean gorde ninduen. Gezia bezala zorrozturik, gezi ontzian sartu ninduen. Eta esan zidan, zu Israel, nere morroi zera, zugan dut gorezpena. Nik nere baitan esaten nuen, alperrikakoak nere nekeak, utzean erre ditut nere indarrak. Baina egiaz, jaunak zeukan nere zuzenbidea, nere jainkoak zeukan nere saria. Orain honela mintzo da jauna, amaren zabeletik bere zerbitzurako deitu ninduena. Jakob bere gara bihurtzeko eta Israel biltzeko. Izan ere, halako ospea eman zidan jaunak eta jainkoa izan zen nere indar. Eta hau esan dit, oso gutxi da zu nere zerbitzari izatea. Jakoben leinuak eraikitzeko eta gelditzen diren Israeldarrak herriratzeko, nere salbamena lurraren azken mugeraino iritsi dadin. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Iragarriko du jauna zure salbamena. Zugana biltzen naiz jauna, ez nadin lotza sekulan. Zuzena zeran ezkero, azka eta onik atera nazazu, itzul nigana belarri hori eta salba nazazu. Nere ahoak iragarriko du, zure salbamena. Izan zakizkit gorde arkaitz gaztelu zendo ni salbatzeko. Nere arkaitz eta gaztelu zubai zaitut, ene jainko azkan nazazu gaiztoaren eskutik, bihurrien eta zapaltzaileen ukabiletik. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Zu bai zaitut jauna, nere uste ona, zu jauna gazte nintzenetik nere itxaropena. Zugan tinkatu naiz amaren zabeletik, amaren erraietatik laguntzaile zintudan. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Nere ahoak zure zuzentasuna iragarriko du, zure salbamena egun osoan. Zuk didazu jauna gazte nintzenetik irakatzi, orain arte ditut zure mirariak iragarri. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Agur gure errege, aitaren esaneko izan zera eta gurutzera eramana,
hiltzera daramaten bildotzaren antzera. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus bere ikaslekin mailan zegoela, larritu zitzaion barrua, eta honela mintzatu zitzaien. Egia diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleek elkarri begiratu zioten, norengatik ari zen ez zekiela. Haietako bat, Jesusek hain maite zuena, Jesusen ondoan zegoen mahaian. Pedrok keinu egin zion eta esan, galde ezaiozu norengandik ari den. Harek, Jesusen bular gainean etzanik esan zion, nor da hori, jauna? Jesusek erantzun zion, ogi busti hau emango diodana, huraxe da. Eta ogia bustirik, Judasi, Sion Iskarioteren semeari eman zion. Ogiarekin batera Satanas sartu zitzaion barrura. Orduan, Jesusek esan zion, egin behar duzuna egizu berehala. Mailan zeudenetatik inork ez zuen ohartu zer esan nahi zion horrekin. Judasek zuen diru poltza eta batzuk uste zuten jairako behar zena erosteko esan ziola Jesusek, edo behartsuei zerbait emateko. Judas, ogia hartuta berehala atera zen. Gaua zen. Atera zenean, Jesusek honela esan zien. Orain izan da goretxia gizonaren semea, eta jangoikoa goretxia izan da harengan. Jangoikoaren aintza agertu bai da harengan. Jangoikoak berak agertuko du gizonaren semearen aintza, eta laizter gainera. Ene zenideok, oraintxe ez nago luzarorako zuekin, nere bila ibiliko zarete, eta judutarrei esan niena, zuei esaten dizuet orain. Ni noan tokira zuek ezin zarete etorri. Simon Pedrok esan zion, jauna, nora zoaz? Jesusek erantzun, ni noan lekura ezin zera orain nerekin etorri, gero bai, etorriko zera. Pedrok esan zion, zergatik ezin naiz ni orain zurekin joan? Nik nere bizia emango dut zuregatik. Jesusek erantzun zion, zure bizia emango duzula neregatik? Egiaz esaten dizut, oilarra jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. Jaunak esana, Evangelio hontan Judasen traizioaren hasiera dugu. Zergatik traizionatu zuen Judasek Jesus jauna? Zergatik? Bere ikaslea zen, zergatik egin zuen? Batzuk diruarengatik esango dute, beste batzuk agian arrazoi politikoengatik, beak mota batetako mesia bat espero zuen eta dezepzioa zeukan edo desengainoa, baina egia esan, San Juani entzuten badiogu, arrazoia sakona hau esaten du San Juanek. San Juanek esaten dio ogia eman zionean, ogiarekin batera Satanas sartu zitzaion barrura. Zesan nahi du honek. Dena Judasen barruan hasi zen, traizioa handi hori,
bere barrun hasi zan. Pentsamendu ilun batekin hasi izan dana, pentsamendu gezur batekin, pentsamendu ilun horri joko eman zion Judasek, jarraitu zion, tristura bati obeditu zion Judasek. Badau itunzarrean pertsonai bat, antzeko bidea inzona, bere izena Kain zan, Kain Abelen anaia. Genesi liburua kontatzen digu, nola behin, Kain kopetilun zebilen, triste zebilen, burumakur eta kopetilun gertatzuti zaion gauza batengatik. Eta pentsamendu ilun horretatik hasita, hortatik horri jarraitu eta bere anaia hil zuen. Bere anaia Abel hil egin zuen Kainek. Kopetilun hasi, gauza txikia, ezta? Eta bere anaia hil zuen. Ze arriskutsuak diran pentsamendu ilunak. Ze arriskutsuak. Judas gazte noblea izango zan, bihotzonekoa, Pedro bezala, beste apostoluk bezala. Ez ezagun pentsa Judas eta Pedro horren desberdinak izango zienik, biak gizonak, gu bezala, bi hauek gure antzekok izango zien. Gainea, Judas Jesusen laguna zen, ez dut nik esaten, Jesusek esaten do, Jesusek lagun deitzen dio. Olio mendian esango dio, lagun, zertara zatoz. Eta azken afarian, ogia ardoan bustirik eman zion, hori lagunei bakarrik iten zitzaien keinua zan. Jesusentzako Judas laguna da. Eta gainea, aukeratu egin zuen, guztien artetik, ikasle guztien artetik, 12etako bat zan Judas, aukeratu zuen berekin egoteko. Pedrok Judasen antzeko bidea inzon. Beak ere Jesus jauna ukatu inzon, traizio bat inzion, Jesusi 3 aldiz ukatu zion, lotxatu inzan, bere ikasle izateaz, besteen aurrean. Eta seguru nao, momentu hortan, San Pedrori, pentsamendu ilun bat etorri zitzaiola. Kaini bezala, Judasi bezala. Hau esango zion, antzeko zer pentsamendu ilun horrek. Zurek ja ez dauke erremedioik, ez dauke. Gertatu zaizunakin, indezunakin, gertatu zaizun horrekin, zure bizitzak ez dauke erremedioik. Ja, edertasuna zure bizitza ezin da aiatu, ez da inoiz helduko ja. Pedrok zein zuen pentsamendu ilun horrekin, desobeditu inzion. Kainek eta Judasek ez zioten desobeditu gezur horri, pentsamendu ilun horri. Beida, guk batzutan bizitzan badegu tristurarako joera bat danok. Edo pentsamendu ilunak etortzen zaizkigu batzutan. Bizitza hontan gauza hondik inai dituenak, tristura horri, danok batzutan barrun dugun tristura horri, desobeditu egin beharra diogu. Gure indar guztiekin, hori ez da gure egia. Ez da gure egia. Pedrok erakusten digu bidea, San Pedrok, eta zein da bide hori, beti eta edozein egoeratan, Jaungoikoaren errukiaren sinistea. Bere errukian sinistea eta jakitea, gure bizitzan edertasuna beti dela posible. Honela izan bedi.
Nekaldi santuaren egun hauetan, Kristok deiadarra handiz eta negarrez aitari eskariak eta otoitzak egin zizkion egun hauetan, eska diezaiegun apalki jainkoari onar ditzala gure otoitzak. Elizaren alde, nekaldi santuko egun hauetan garbiago egin dadila Kristoren odolaz. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Agintarien alde, jaunak momentu zail honetan beren erabakiak argi ditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixotasunaren bidez, Kristoren nekaldian parte hartzen duten guztiek iritsi dezatela adorea eta pakea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Aste hauetan, piztueraren itxaropenean hil diren guztien alde. Jauna betiko atsedenean arditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Entzun jauna, zeure herriaren eskariak, geure gandik itxaron ezin duguna, zure semearen nekaldiaren merezimentuei esker lor dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakeren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakeren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia, jainkoari eskaintzerakoan. Eskerron egiozu jauna, zeure familiaren eskaintzari, eta doai santuetan parte hartzen dutenei, emaiezu doai hoiek adierazten duten salbamena, bete-betean hartzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ari batzaizkigu urreratzen, haren nekaldi salbagarriaren eta piztuera harrigarriaren egunak. Hoietan garaitua izan da, gure betidaniko etxaia, eta hoietan ospatzen dugu geure erospenaren misterioa. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarzazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz,
Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanen zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, mundu honetatik zure gana eraman dizun Mari Carmen, zure zerbitzaria. Heriotzan zure semearekin bat egin duenez gero, pizturan ere berarekin bat izan dadila. Era berean jauna, izan gogoan pizteko itxaropenan joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun. Hangoaren Ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri jainkoa aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea, beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua,
erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zu nire etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odola. Bere semea bera, ez zuen jainkoak heriotzatik libratu, baizik eta gu guztion alde heriotzera eman zuen. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldariko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure doai salbagarriak harturik, apalik eskatzen dugu jauna zure errukia. Orain janaritzat sakramentu hau eman diguzun bezala, zeure bihotzonez, betiko biziaren jabe egin gaitzazula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egun hauetan igandetik, erramu igandetik aurrea, Miguel Mari eta Albertoz gain, diakono bat izan dugu. Bera Jon da, Azpeitiarra, Jon Kuadrado. Eta, pozik gaude Laurok zuentzako eukaristia zerbitzu hau egiteaz. Egun hona izan, eta bihar arte. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Maria, graziaz betea, jauna bat zurekin. Eikatua zen zu Andre guztietan.